gertakari triste haietatik. Urte hurren horren inguruan, San Fermines 78an herri ekimenak hainbat jarduera prestatu ditu urtean zehar, eta gaur honetan bi jarduerek bat eginen dugu hemen Kondestable jauregi honetan. Alde batetik, hemen zuen inguruan dagoen argazki erakusketa, memoria argazkiak lekuko, memoria grafika kontra la impunidad argazki erakusketak egingo du bat, zeinekin eta memoria bertsoak izeneko bertso saio honekin. Hortarako kanturako prestetok izazkigu 6 lagun. Hemendik hasita Aimar Karrika, agurrarekin irekiko dugu bertsoa. Gogoratzen naiz aurra nintzela kontatu zidatenean, zezena soilik etzela hiltzen, zezen plaza barrenean. Denbora pasa eta 40 urte joan direnean, ea uzten aldizu egun gaur Kondestablenean, memoriaren bertso saioan, bertsorik oroimenean. Historiak ekarri dun oihartzunetik, zein gaur egun ikusten dugun bertzunetik, naiz egun hartaz jakin soilik entzunetik, bertsoak egin nahi du hitzen tasunetik, ekarpentxo bat bere xumetasunetik, ekarpentxo bat bere xumetasunetik. Bizi izan ez ditudan urtean itzala, damin eta borroken mapa bat bezala. Historia estatuatzen zaidanez azala, mundu hontan pauso bat ibili ala. Historia estatuatzen zaidanez azala, memoria gorputzetik abestu dezala. Franco zendu zen baina, eskuina da eskuina, grisak ez dira hain gris,
matzan estu bat, naitare ezin erantzi. Memoria da pendrive hautsi bat, ezin zulora erantzi. Memoria da maian jarrita, konta zaidazu amatxi. Memoria da zesaten dion, Rodriguezek kabakasi. Ez baita inoiz kasualitate, zer oroituta zerrantzi. Gaur iraganari buruz, behartzela kantu eta hitz. Ona bidean kotxean pentsatzen nentorren neurriz. Ta azkenean arnaz estuka, nastu bainaiz ordutegiz, gaitzerdia lere justiziani bezain puntuala bali. Atxasiak, holtzan dauden guztiak, 78 ondotik jaiotakoak gara. Jakin nahi dut zuek nola izan duzuen Sanferminak 78ko gertakariaren berri. Hirurogeita hamaseian Gasteizeko gorabeheran, hirurogeita hemezortzian Germanen harri aldera, Barandiaran geron Donostin, hau hori ura da zera, egun gogorra kontauzidaten, guztia batera. Gaurkoan egin behar genuen saioa aitzaki zela. Ikusi ditut bideo batzuk dokumentalak bezala. Irakurri dut argian egin zen erreportai papela. Ta balio izan dit konturatzeko oso gutxi nekiela. Hamazazpi urte eta omenaldia ikusi nuenik bero. Iruñea behin borrokan zela, dena zu dena bero.
Rin egin zuen telefonoak, tanik erantzun nuen bai. Presen omen zen herri ekimenen, ekitaldi batzuen zain. Azaldu zidan heriotzarena, plazan zegoela odolez blai, eta sinetxi egin nezake, baina ez nuen sinetxi nahi. Zeo zer jakin nahi duenarek, nun begiratu aski du. Bersolarioi erdi esponja, izatea dagokigu. Iparraldean sortu nintzen ni, izan naiz galeen testigu, ta polizia zertako gaiden, han ere ongi dakigu. Txikitan aita eta amaren, esanta mutur okerrak, gero handitu eta kalean, ahozko esaldi ederrak, informazioz bete zaizkigu gure buruko bazterrak, memoriaren alde lanean ari direnei eskerrak. Urbildu Julio eta Irati. Zuentzako, 1978ko San Ferminak iragarri zituen kartela eta aurtengoa ekarri ditut. Mendikan ez dakit batzuk oroituko zarete, bertzeak aurtengoa badakigu zein den orduko hau tradizionala. Orain laua markada, festa bat itzela, aldarrikatzen ari da dudan papela. Zeinek jakingo zuen pentsatu bestela, zezenak polizia izango zirela. Zezenak polizia izango zirela. Orduan amaitu zen, jaia hain ilunan, borrokan hil baitzuten batzuen laguna. Aurtengoan agertzen da
zoriontasuna. Eskutan irutzen zen ta 14 zango, argazkirik onena naiz ez den izango. Egungoa naiz ez den asko argiago, gutxienean behintzat elebitan dago, gutxienean behintzat elebitan dago. Euskeraz badagota ez da hori grabe, honetan inguruan dugu nahiko bare, hori finala dugu hauxe ala ere, lehenengo kartela zezenikan gabe, lehenengo kartela zezenikan gabe. Naizta desberdina den gaurko momentua, ez da asko aldatu festen zimentua. Naiz kartela dagoen zezen gabetua, oraindik antzezena da epizentrua, oraindik antzezena da epizentrua. Zezenekin baitute jaia hain kompleto, horixe behar dute hiria sartzeko. Baina hemengoak gara hiru indarpeto, ta mila modu daude jaia gozatzeko, ta mila modu daude jaia gozatzeko. Gauzak segi ez dezan betiko antzeko, lurra iraun dezagun aurre gozatzeko. Ez alda momentua gauzak aldatzeko, ta bizkarrez gaudenak aurpegiz jartzeko, ta bizkarrez gaudenak aurpegiz jartzeko. Naizta sinistu behar den, igual mirarian, oinarritu beharko genuke egian, ta hau aldatzekotan guk denok agian, erraldoi hauen dantza plazaren erdian, erraldoi hauen dantza
erran bezala kuadrillako lagunak zarete. 78ko San Ferminetarako kamiseta bat prestatu zenuten, festak askatasunez, zioen. Urtero jantzi izan duzue kamiseta hori San Ferminetako egunen batean. Eta iaz, jantzi zenuten azkenekoz eta komentatzen egon zineten ez ote zen garaia kamiseta erretiratzeko. San Ferminetan zenbat irri eta nekar, egon alkoholez lepo edo ahez mehar, joan den urtean genten nikia eraztear, baina ikusi ze pasa den urtean zehar, inoiz baino gehiago ez aldugu behar. Inoiz baino gehiago ez aldugu behar. Talden bortxak eta bat Iruñan ezagun, Altsasuko gaztek zenbat zulo ilun, eta presoak preso nolan behar da jardun, kamisetak tuagan dugu sustrai lagun, berriz egin da salgai ipini ditzagun. Berriz egin da salgai ipini ditzagun. Ikusirik gaietzen ari den perkala, dagoen giro nasi gaiztota petrala, naizta nerea ez den asmo komertziala, saioa susmoa dut urteak joan ala, beti izango dela oso aktuala. Beti izango dela oso aktuala. Aktuala izanen da, ta herritarron gaitz, herrian ez baikabiltz, irri umorea laiz, atxiloketak eta errepresioa maiz, berriz saldun beharran gaurkotasun usaiz, modaz pasatzen bada asko poztuko naiz. Modaz pasatzen bada asko poztuko naiz. Baina gure mezua zarmindu ez dedin, igual bersio berri bat behar dugu egin, paparrean idatzi lehen bezala berdin, askatasun osoan gozatu San Fermin, tazpian erraldoiak plumiferoekin.
baina kalea ez da sarearen kalko, argatik nikiekin tematu beharko, mezu bat zabaltzeko, aukera delako, bat propio gorde dut, asionentzako, ta ea janzten duen prozesiorako, ta ea janzten duen prozesiorako. Kamiseta nahiko motz daukagu jakina, ta zabaldu beharra gure marketina, albornoztan beroki zein soineko fina, ta xiron prozesioan ez denez zikina, bukatea beharko diogu esmokina, bukatea beharko diogu esmokina. Eneko Taimar. Lehen kartelak izan dire, orain teinen pankartak ekarri dizkizuet. 2 urtetan, 1998an eta 2017an, afera politikoak jendartean pirpinean zeuden arazoak agertzen diren. Baina bada alde nabarmen bat. 1998ko pankarta bakar batean ere ez dago euskarazko hitzik. Aldatu da, zorionez. Pankarta hauen balioa zen, den ez liteke kalkula. Ni gauza batek asko harritu nau, eta zertan disimula. Peinak, txarangak eta pankartak ez da aldatu formula. Ta marrazkiak ere uste dut igualak egin ditula. Anaitasuna mutiko alaiak irakurtzen aldut erraz. Operen eta gero irrintzi idatzi zuten bezperaz. Bekaldean aldiz hitzik ez, arazo bat bazen beraz. Izen guztiak euskeraz baina, komentarioak erdera. Ordutik ona euskarak salto bat egin dula argi da. Naizta oraindik ez duen lortu guk nahi genuken diztira. Euskaraz ia hitzik ez da hor, baina ez kexatu tira. Garai hartako
pasako baita denbora, alere Aimar ni ez naukazu nahi nuken bezain gustora, naizta euskera goruntza joan, hemen saltotik saltora, orain falta du salto egitea, oiartzatitik ahora. Nere ustez ere ez dauzkagu behar ditugun brilloa, gure miari dagozkizkio pasatzea zepiloa, baina peña nola da euskeraz, horra nere estiloa. Mozkor kuadrilla izan daiteke, edo txaranga filoa. Orain etzazuzuk erabaki, ohitura denak haustea, ola hasita gerta liteke ez ere ezean jaustea. Peñak ez dauka tradukziorik, hori da nere ustea, ta baldin badure posta xola nahiago hola uztea. Pankarta hauetan ikus daiteke urteotako karrera, euskara ere hurbildu dela hiritarraren larrera, guri eskerrak ez du egingo behar egoerak txarrera. Beraz segizazue mintzatzen, egin dezagun aurrera. Sustraita irati dut. Badakigu lortzen diren gauzak ez direla betiko izaten. Trantsizio garaian, 77tik 80ra, Iruñako udaletxean jaiegunetan ikurrina zintzilikatua izan zen. Lehendabiziko aldiz 77an. Orduko udal taldeak hau batez onartu du. Badakigu azken urteetan ikurrinari dagokionean 6 istilu, 6 izan diren. Horregatik diot, lortzen dena ez dela betirak izaten. Askatasuna beti lortzea, taldi berean gatzea, ez aldizkigu eman milaka, borrokako gorzen ea, lehen ikurrina
Urkullu ekarri behar baldin bada, hau da hau involuzioa, euskerarekin ikurrinekin daukate obsesioa. Baina ez dugu ilusioa galdu, badaukagu akzioa, galdu ez duguna hiri honetan askatasun desioa. Altura hauetan enaiz hasiko, desioak arrazoitzen, baina banderek ez ote dute identitate bat doitzen. Ikurrinak ez digu ezer, ez edertzen da ez loitzen, baina espainola horri ikusteaz ez augara ari oitzen. Espainola hor dago hain finko, zuzen eta hain seguru, naiz eta batzuk eusten dioten, guk zalantzak baditugu. Naiz ikurrinek gu ez babestu, hortxe ditugu inguru, zederekatzen diguten hori guk beti maite baitugu. Ana Beltranek ezin du esan, ez egun onta ez gabon, esparzak berriz ez dio egiten ikurrinari jaramon. Eta gu berriz erdi oitzeak itxaron, beti itxaron, baina besteek ongi dakite guda zelaia nun dago. Gudu zelaiko marra gorria, daukate horren argia, ikurrina eta euskera eta denari zanez fobia. Hala ere guk aukera dugu taldatzeko handia, euskeraz eta idatzi behar dugu gure historia.
du. Turismoarekin folklorea da, euskara orain dena han, gure izateak barne bilduta, baititu mila kontraesan. Ez dezatela zer egin behar, eta gunorgaren esan, ikurriñakin edota gabe jakin dezagun nor izan. Julio eta saioak. Mila bederatziehun eta hirurogeita hemezortziko uztailaren 8 da gaur. Eta zuek biak Estatu Batutatik etorri zareten hiriak. Zezen plazan zaudete une honetan, zezenketa bukatu da, polizia sartu da, hasi dira liskarrak, eta zuek ez duzu gertatzen ari dut ulertzen. Giro aspergarria zen lehen zegoena, zezenen bueltakoa eta ondorena, orain ze jaleoa eta ze desordena, nik uste orain hasten zaigula honena, nik uste orain hasten zaigula honena. Nekien euskaldunak zirela basatik, rituala zer ote bueno batek daki, baino integratu da hemen lagun bati, guazen plaza erdira let's go to the party, guazen plaza erdira let's go to the party. Nik uste hemen gelditu beharko garena, gozatzeko oraintxe delako orena, begira ze pistola agentearena, ze ongi egiten duen poliziarena, ze ongi egiten duen poliziarena. Zeinen antzez lehonak, gaplazak ze luxu, baina aibalan balak, entzun aldituzu, aluzinatzen
Aseran pentsatzen nun, haze fantasia, bizitza plano hautan gure oasia, aseran ze parreak eta ze grazia, baino jadanik nago beldurtzen hasia, baina jadanik nago beldurtzen hasia. Zenbait oihu airera, ta hamaika bada, baina turista beti bizitzen da ala, ta emozio fuerteak bidaia mundiala, sentitu albaitzara bertakok bezala, sentitu albaitzara bertakok bezala. Balak marka bat uzten dute oletan, arabat garrasika eta odoletan, naizta uste genuen zeutela brometan, hobe dugu ez egon antzerki honetan, hobe dugu ez egon antzerki honetan. Gu ez geuden antzerki saiontarako prest, baino bada markakin noa etxera kontent, eta galdetu ezkero ikuiz baten batek erantzun behar diot it was a crazy fest, erantzun behar diot it was a crazy fest. Irati eta eneko. Irati eta eneko zuen semea, ohi bezala zezenetara joan da lagunekin. Kalean gertatzen ari diren istiluak zuen etxeko balkoitik ikusten ari zareten. Pilotakadak aditzen dituzue, tiroak, oihuak, irratian ere aditu duzue hildako bat, omen dagoela. Eta zuen semea oraindik ez da, etxera iratu. Halako baten gerra bihurtu, da lehenago zena jai. Gazteak daude alde batean, poliziak bestean zain. Hilda erori dena gurea denik ez dut pentsatu nahi. Ez dakit nola zauden zu baina ni ez nago oso lasai. Ez dagoenez zezen gabeko Iruña hontan festarik, horren alaitan juergango botan, bera dugu alde eginik. Baina nik
Momentuz ez da ezer ziurrik, ta ideia hoiek akabo. Pentsa ezazu etxean dela, berandu baino lehenago. Naiz ezagutzen dudan pixka bat eta jarriko zen bravo. Barrikadaren lehen lerroan dagola seguru nago. Ni ere horren seguru nago, altxa dela haien kontra. Gure semeak ez baitaki, hortxe ez egitenan borroka. Baina porrak entzuten dituzta, tirokan goma pilota. Espero dut berazkat joatea, eta etxera egitea ospa. Ala nahi dugu baina denbora ez da igaroko bela. Gaurko eguna izan liteke bukatzen ez den nobela. Zu sinistuna zara ta piztu San Fermini pikandela, eta uste dut nire rezatzen orain hasiko naizela. San Ferminek ontan babestuko, albalio bizia. Begira entzierro olekin, eraikin dute esia. Borroka handitzen doatan badu bere garrantzia. Ez dugu ez errez ahaztuko, uztai honetan zortzia. Sustrai eta Aimar. Erizainak zarete. Hasi dire ospitalera zaurituak iristen. Bala zauritutakoren bat, pilotakadak jaso dituzten motoska, eta polizia zaurituren bat ere. Batzuek odolez blai, bestek dena min, samina naiz ta bihur, litekeen sumin. Ez algabiltza Aimar, biok naita ezin, gaurantza gure alde, etzegon San Fermin,
Ezkutu hortzak eta alduzuna egin. Sanferminen kapote hau dugu saiestu, nola liteke festa hainbat aldrebestu. Bata bestean atzetik zaizkigu aurkeztu, naiz eta biok hortzak izan estu-estu. Lau esku egun hontan ez dira aski esku. Olako erausirik enuen espero, idatzi beharko dugu, igual goian bego. Polizi bat dakate, odolduta edo, sargento bat atzetik, con ese primero, larri daudenak lehenik, gerokoak gero. Lehen neskak ez zeukan itxura txukuna, bigarren mutikoak zetanta erresuma. Nork izango dezun erantzunkizuna, polizi jaunak soilik zauritan belauna, eta bera da gehien kexatu zaiguna. Dena denean tiro ta pelotaka da, bizitza igarotzen da filmen gisara. Eskuekin zer egin, nik ez dakit jada, ze gaur eriotzaren esklabuak gara, eta zapi gorria odolezkoa da. Manta xuria ere gorriz da edatzen, kamiseta txuritan ari naiz flipatzen. Nere bokazioak nau hemen gidatzen, hartatu beharrekin enaiz deskuidatzen. Baina ez ditut denak berdin begiratzen. Bildu, Julio. Julio, urte honitz diren, memoria historikoaren alde lanean jardun zarena.
Egia, justizia eta ordaina lortzearen eta gertatu zirenak ezerezian ez gelditzeko helburuak izan dituzte. Azken 10 urteotan ordea politikarien edo politikari batzuen ahotan hasi zara memoria historikoa aditzen. Zer pentsatu eman duzu? Memoria ezan da osoan ustela, gaur egunean modan balego bezala, baina azten zaie sarri dena dela, bide ertzak oraindik bete eta daudela. Naizta guztiak ongi etorriak diren, gaur ez gaude hain ongi, ta geunden gaizki lehen. Naiz memoria hitza aipatzen den gehien, ez dakit bihotzetik ateratzen zaie. Naiz batzuok daukagun samin bat barrendik, politika eta foku orain zein lehendik, ta zer espero leike justiziaren gandik, herri hontan bi egi badaude oraindik. Saioa Irati eta Ibar du. Iruñako 3 eskultura edo oroitak bizareten. Zu saioa, Carlos hirugarrenean zauden entzierroa irudikatzen duena zara. Irati, zezen plaza inguruan dagoen Hemingwayen omenezkoa. Eta zu Aimar, Horreaga kalean dagoen Germanen oroitakia. Gauean, jende guztia erretiratzen denean, hitz egiteko aukera izaten duzu. Bebe jai hauetan kaleak dauzkagu gainezka, ta gu ibiltzen gara hortatik ieska. Nik benetan maite dut hemengo fiesta.
zezenen egarriz, testosterona hutsan abila aldarriz, unero damutzan naiz sarri behin da berriz, debekatuko nintzen posiblea balitz. Ni burnizkoa nintzen baina kendurri rau, gero brontzezkoa jarri normala aldau. Bost aldiz kendu naute nor ez hiru ta ez lau. Baina zuek ez bezalaxe herriak jarri nau. Literatoa naizenez daukat aitzakia, maite dut tendidoan hartzea eguzkia, ta giriek nirekin dute argazkia. Aspertzen ari naiz ta ekarri whiskia.
kasuan, talde politiko desberdinek Espainiako gobernuari 1978ko Sanferminetako gertakarien inguruko txostena publiko egitea eskatu zioten. Eta honen erantzuna izan zen horrelako txostenik, etzeden. Zuen biak, barne ministeritzako artxiboetan bekalu zabiltzatu. Gauza unitza aurkitu daiteke artxibo hartan, baina garbi utzi dizuet. 1978ko Sanferminetako txostena agertzen da, desagerraraztea. Desagerraraztea hori da ordenan, orain 40 urte gertatu zen dena. Beraz bilez astea genuke onena, nola, ta ez desagerrarazia agertzen ez dena, eta ez desagerrarazia agertzen ez dena. Plaza kanpo horretan izan zen tiroa, ustezagun pakean azelatiboa, baina arakatzeko dagon artxiboa, sartu zait inoiz baina gogo handiboa, sartu zait inoiz baina gogo handiboa. Kontakizunak ditu 11 aurpegi, baten gezurra beti bestearen egi. Aurkitu nahi baduzu orain bertan segi, jakin nahi etzenuken egia gehiegi. Jakin nahi etzenuken egia gehiegi. Artxibo ate hontan aze usten aize, bihurtzen ari baita gezur baten leize. Sartuko ez bagina barrura berrize, ez algara bihurtzen gu ere konplize. Ez algara bihurtzen gu ere konplize. Konplize izateko arriskua daukagu, eta bestela hartu behar digute kargu. Laban honek bi aldetan alde zorrotza du, kondenatu bakarrak izango gara gu. Kondenatu bakarrak izango gara gu. Hain hartuko bagenu eskutan papera, igual kondenatuko eingo gaituztela. Kontzientziak diosta zuri ez bezala, arrisku hori hartu behar genukela. Arrisku hori hartu behar genukela.
Ez zaizunez gustatzen jokatzea faltsu, bila hasi beharra barruan daukazu. Nik lagunduko dizut zuri eginez kasu, baina gero marroia zerorrek jantzazu. Baina gero marroia zerorrek jantzazu. Ahoa bete zaizu zuri orain lorez, lagunduko nauzula zein era dotorez, baino egin nahi duzu postuntxoak gordez, erabaki ezazu edo bai edo ez, erabaki ezazu edo bai edo ez. Eske egin nahi ditut bi gauzak batera, ni ona etortzen naiz eguna sartzera, ta etxera joateko ordua hauxe da, bihar esango dizut banoa etxera, bihar esango dizut banoa etxera. Jadanik erantzuna oso argia da, bakarrik sartuko naiz artxiboetara. Beste langile askori gertatu gixara, artxiboen artean ustelduko zara. Artxiboen artean ustelduko zara. Saioari bukaera ematen hasiko gara, altxa sustrai saioa Iratli eta Aimar, eta puntuka zuena txanda. Hirurogeita hemezortzi horren inguruan. Askok eriotza baitzeukaten buruan. Bidali nahi zuten ta orain da zeruan. Jendea ez lokartzeko zebilen guduan. Batzuk gazteagoak zineten orduan. Batzuk gazteagoak zineten orduan. Eta ordutik hona zezberdin jaietan. Hortxe ibiltzen gara, lauok hortxe bertan. Naiz nekea iragarri haien bisaietan. Lehen rockero ta orain toki lasaietan. Lehenago txosnan eta guain berriz parketan. Lehenago txosnan eta guain berriz parketan. Ta ibiltzen alzarete zuek zezen plazan, zuek zezen plazan. Teiniarekin joan naiz plaza ez jasan. Tara iritsi zinen irintzi balantzan. Ez naiz mugitzen torturaren martxan. Hortxe ibiltzen zara erraldoien gisa. Hortxe ibiltzen zara erraldoien gisa.
lorean jartzen. Ez dut ulertu edo ez naizen beratzen. Zu zer zara txala edo zara zezen. Egia erran niena ez deustaz gogoratzen. Egia erran niena ez deustaz gogoratzen. San Ferminak datozen egun bakotxeko. Pistola bat nahi dut nik hiriak hiltzeko. Festa prestatzen dugu urtero kompleto. Ni jada pres nago zapia lotzeko. Nik kanguro bat behar dut semea zaintzeko. Nik kanguro bat behar dut semea zaintzeko. Nabarrerian biziz, gorroto dut dena. Hortatik urruntzean daukazu honena. Ni naiz kanguruen gixan saltokari dena. Nolako esker txarran soain barrena. Suspenditu da ere ez da nere pena. Suspenditu da ere ez da nere pena. Kanguro gisa duzu aurtengoan lana. Bestela besten gixan utzizazu ama. Nik ordaintzen aldizut ordua amarna. Aurrari emanen dio sustrai patxarana. Beti ondokoari pasatu azama. Beti ondokoari pasatu azama. Aurrarekin atera zaitezke festara. Ta zer zure antzekoa ateratzen bada. Igual animatuko zaigu bertsolara. Poteoan ibiltzeko hortxe bidan bat. Zurekin baino hobe moldatuko gara. Zurekin baino hobe moldatuko gara. Kontuak kontu hortan hau utzi beharko. Bertso gehiegi bota baititugu gaurko. Gehiago baditugu bai baina biharko. Lasai ez asko falta San Ferminerako. Ta eman lasai izenak hautzaindegirako. Ta eman lasai izenak hautzaindegirako. Hauxe izan da gaurkoa, beraien agurrekin emanen dugu gure bertso saioari bukaera. Gero hor paperean dituzuen bertso xorta hori ere kantatuko dugu, baina antzintik ere antolakuntzatiko hartxu bat emanen digute, orduan lehendabizi bertsolariak eta gero ondokoa. Eskerrik asko entzule zuri, behar geunetakiku, balkoi ederrak goikaldean ere, entzule finak baditu. Eta 14 zutabe horiek ez dadi ezer mugitu. Bertxotarako leku ederrak
Naiz eta hemen josi eta han ebaki, saioa piztu behar zela erabaki. Bersolariak ere askotan ez daki, kolorea ematen egun ilun bati. Kolorea ematen egun ilun bati. Zenbat kontu hain ilun eta izkutuko, oio azala daukat nik entzun orduko. Ordutik bizi izan da hamarnaka luto, naiz eta garai hartantxe ez ginen lekuko hartzeari ezin eginuko. Lekuko hartzeari ezin eginuko. Zuri beltzeko irudiari kolore pixkat jarria, uztartu nahian irudimena poza eta aldarria, poza eta aldarria. Garai bateko historia ez dadin izan istorio berria, mugitu behar gerria, sortzen da mesten segidezagun nahi ez luketen herria, nahi ez luketen herria. Memoria daukanak geroaren leman, ez dauzka izen utxzat, Angel edo German. Berriz elkartu arte, karrikan tabernan, negu hotzean edo udako galernan. Berriz elkartu arte, karrikan tabernan, gure partez Germani, goraintziak eman. Bere pixua du iraganak, geroaren edukian, gu jaio gabe geunden talaren, ez zauzkagu urrutian. Zulasai German hemen gaudenak, sartuagatik lurpian. Zure aipamenak izango dira, beste berrogei urtian. Lehenengoa, eskerrak biotzez, mandatu saioetara mandatu. Bigarrena, datorren astelehenean, maiatzak 28, Transparentzia eta Kortxea sare batzar, hemen izango direla,
memoriaren ahotsak izlatu duten saioa edo emanaldia eskaintzeko gaur bezala, Ogu Berberan, Alfredo Zazpietan. Eta erakusketa, hiriaren 31 arte izango denez, pasatu hau txaur bat da, haunen gehiena ikus dezan hemen dauden argazkiaren leku. Bertsoa kantatzen emanen dugu bukaera saio honi, eskerrik asko ibiltzeagatik eta ongi Say